Asteburu honetan parapenteko kontzentrazio bat izango dugu gure herrian. Larunbat eta igandean Kukuarrin edota Zarautzen, Aiziaren baitan parapente kontzentrazio bat antolatu dute. Lurreratzeak beti Xurrokako esplanadan izango dira, naiz Kukuarretik irten edo Zarauzko kanpinetik. Kirol ezezagun hau gertutik ikusteko aukera beraz paregabea izango da. Asteburuan aurki dezakezuen beste plan bat. Bai larun batean eta bai igandean goizetik hasita izango dituzte ekitaldiak. Horrela larun batean 9:00 hasiko dira izen emateak eta egunean zehar hainbat ekitaldi egin ondoren gaueko 9:00 afaria egingo da Itsasberri erretegian eta ondoren 11:30 kontzertua Zezen Rock taldearekin. Igandean goizeko 10:00 hasiko dira izen emateak eta arratsaldeko 8:00 bitartean ordu guzietan parapentean ibiltzeko aukera edo parapentean nola ibiltzen diren ikusteko aukera. Horrez gain, parapentean bientzako lekua daukan tramankuluan ibiltzeko aukera izango duzue eta ultraligero batetan ere bai. Beraz, interesa duzuenok aitzakiarik ez larunbat eta igandean oinez bertaratu eta parapenteak zuzenetik ikusi eta gozatu ahal izango dituzue.